Aditu, elurregin du, aditu, elurregin du. Hemen gaude urte amaiera emateko eta ja gure opariak eta gure amets guztiak prestatuta banatzeko gau honetan. Oparirik hoberena eta egokiena gogoratu gure euskara maitea dela. Eta begiratu ondo, aber ze opariak usten ditugu, ze oparirik hoberena bebai da familian konpartitzeko gauzak. Eta gure artean eta lagunekin jolasteko. Kaixo umeak, beste urte berri bat heldu da eta zuekin egoteko eguna. Badakizugu urtean zehar hor ematen ditugu gure egunak hor, mendian, naturarekin, gure euskara maitia zaintzen, garatzen, eta oain heldu da eguna zuekin egoteko. Badakizu urte osoko egunik onena izaten dela honako hau. Mila esker eta zorionak guztioi. Gorri, belarriak, zuri, belarriak.